Kaixo, ni Ana Rosa Pérez naiz. Eta ni Marimar Zibuelo. Emilia Zuza eskolako irakaslea gara. Urteak daramatzagu hizkuntzan, eskola desberdinetan, eta ikusi dugu betiko metodoek ez dutela arrakasta handirik eduki, porrota baizik. Horrezegatik hasi ginen beste bide batzuk aztertzen, eta lana, proiektuka egitea erabaki dugu. Zergaitik, ezagupenak hobeto finkatzen direlako. Teknologiak berriak erabiltzen ditugulako. Kompetentziak ezberdinak batera lantzen direlako. Elkarlana, eztabaidak, partizipazioa, ahozko adierazpena eta abar indartzen direlako. Eta batez ere gure eskolan artea, eta artearen bitartez gure emozioak azaldu nahi ditugulako.